Egunon eta eskerrik asko zuei guztioi etortzeagatik. Nirekin batea zuen aurrean Martin Anso, Elkarre etxeko editorea, eta nire eskerrean Txabi Zagartzatzu, biografia egilearen anaietako bat, beste bate bada, baina gaur ezintzun etorri. Gaur bereziki egun berezia da guretzat, askorentzat, hemen gaudenon batzuentzat eta baita abadiak ikutu dituen laun askorentzat. 1986an hasi zen Foru Aldundi hau Anton Abadia saria ematen, 25. edizioa da beraz aurten, eta 1986an euskara arnasberritzan egindako ahalegin isila bilatzea izan zuen helburu eta hori onestea. Etorkizuneko eredugarri izan daitezkeen jokabideak sustatzea izan zuen helburua izuzen ere. 25 edizioko ibilbidearen ondoren aitortza horri buruzko gogoeta zabaldu genduen iaz. Egindako gogoeta horren ondorioz, Abadia sariari indar edo gogo berri bat ematea hobetsi du Aldundiak. Irismenari, eragiteko gaitasunari eta presentzia publikoari dagokionez salto bat ematea. Eta horrekin batera, Anton Abadia bea ere eta berak egindakoa berreskuratu eta ezagautarazi nahi izan dugu. Bere bizitza ibilbidean egindako lana ekarri nahi genuen berrikuntza eta beak bere ibilbidean egindako lana ekarri nahi genuen gaur arte. Berrikuntza eta euskera, tradizioak eta esploratu gabeko muga berriak uztartu zituelako. Gaur egun bizi-bizi eskuartean ditugun tresna eta balio berak manejatzen ibilizelako hizkuntza bizi berritzeko. Azkenik, Inigo Zagartzazuk, biografia egileak egindako lanari ere duen balioa eman nahi izan diogu. Izan ere, Zagartzazuk Abadiari buruz egindako biografiak ezkutatuta geratu ziteken pertsonaia bat bizirik iraunarazi duelako. Ez Inigo bakarrik, bera falta zela, bere familiak liburua argitaratzen segitu zuelako. Gaur gaztelaniaz egindako biografia hori euskeraz eta frantsesez ere badugu. Euskerazko itzulpena Zurine Barrerek, hemen dagoen itzultzaileak egin du, eta frantsesezkoa berriz Zelin Eskorruk, biak ere Tisa etxeko itzultzaileak. Eskerrik asko Zagartzazutarrei lan hau burutzeko eman diguten bideagatik, eta elkarri baita egindako lan dotoreagatik. Bukatzeko joan den astean Arkaizkano eta Goiatz Oiartzabalen arteko solasaldi antolatu genuen Abadiaren inguruan. Abadiak izan zuen obsesiotako bat izan zen Nilo ibaiaren iturburua aurkitzea. Eta hori gogorakarrita Arkaizkanok, hemen dagonak, esan zigun Abadia bera Niloren meandroak eta Niloren iturburua bezain atzeman ezina dela. Hain luzea, hain aberatsa, hain beste harimutur dituena, hain misterioz betea. Irakurleak Abadiaren bizitza eta ekintza harrigarriaiek deskubritzeko aukera izango du liburu honetan. Eta orain, zure adaitza, Martin. Bai. Liburu Abadiaren biografia zorrotz eta eguneratua da. Zorrotza, ikerketa luze eta sakon baten ondorio delako, eta eguneratua ez bart arratsaldean idatzita dagoelako, baizik eta idatzi zenetik ia 30 urte pasatu diren arren, gaur egungo ikuspegitik idatzita dagoelako. Hau biografia modernoa da, hau ez da geografia bat, biografiatuaren lorpen benetako edo ustezkoen apologia. Egile Inigo Zagartzazu ez dago Abadiaz maiteminduta. Tira, desente maiteminduta dago eta nabaritzen zaio, baina horrek ez dio eragozten kritikoa pasatzea. Esaterako, espanto ondurik gabe ohartarazten du Abadiaren lorpen zientifiko gehienak Abadia hil baino lehen ere gaindituta zeudela, Niloko ustezko iturburuen aurkikuntzatik beretik hasita. Eta ez begibistatik galdu, Niloko ura izan zela Abadiaren bizitzaren abentura nagusia. Eta hala ere, eta denboraren poderiozaren lorpen zientifikoek tistira galdu badute ere, Abadiaren biografiak harrigarria izaten jarraitzen du, 11 orrialde eder ditu, eta Inigo Zagartzazuk orrialde horiek oso modu erakargarrian jasotzen asmatu du. Biografia honek duen bertuterik nagusietako bada Abadia humanizatzea, ezur eta haragizko bihurtzea da. Antigualeko personaia da bai, eta intelektualki egia beste galaxia batekoa dela
esan daiteke. Baina bere biografian gugandik eta egungo sensibilitatetik hain urrun ez dagoen abadia bat erakusten digu Sagarzazuk. Hori da seguruena liburu honi darion xarmaren sekretua. Adibidez, abadia garai hartako ia esploratzaile Europar guztiak bezala, dozenaka gamelu eta ehunka gizonez osatutako karabanekin hasi zen Afrikan barneratzen. Baina ez ikusi ez ikasi esaldari jarraitu, seguruena badakizue abadia esaldi biribilen oso salea zela, eta Hendaiako gaztelua horlako esaldiz beteta dago, hainbat hizkuntzatan. Horietako bada, ez ikusi ez ikasi. Nolabait, ikusten ez dena ez da ikasten, eta orduan nolabait empirismoaren apologia bat edo lako zer. Bada, beak ikusi zuen karabana sistema hori etzelera inkorra, eta ikasi zuen, zerbait ikasiko balu Abisinian, Etiopian, Afrikan, egingo zuela oinez eta makulu batekin, ziztrin batekin lagunduta. Eta horrela ebi izan, bidez bide, bertakoek bidera ateratzen zitzaizkion, jakintxu zuri ura ezagutu nahi zuten, bedeinkazioa eskatzen zioten eta batez ere iragarpenak egin zitzaizkien. Abadia zientzialaria, zientzia gizon ura, habilidadetako bat zuen esku aurretan etorkizuna irakurtzea. Europara itzuli eta urte asko geroago, bidaiari zahar baten kredo izenburuko ponentzia aurkeztu zuen Veneziako kongresu batean. Funtsean, honako hau gomendatzen ziren esploratzaile gaztei. Arma baten ordez, makila eramatea. Piztiak usatzeko lastargiak besterik ez erabiltzea. Interpreteak eraman ordez, bertakoen hizkuntzak ikastea. Jakirik edo Europar morroirik ez eramatea, eta batez ere presarik ez izatea. Aholko haiek harridura handia sortuzten kongresura bertaratutakoen artean. Sagarzazu umore finez, ohartarazten digunez, seguruena ez abadia inoz aholko haiek praktikan jartzera ausartu zelako. Praktikan jarrita ere, bizirik jarraitzen zuelako baizik. Etiopian esplorazio geografikoaz gain 11 lan egin zituen abadiak. Horietako bat bereziki deigarria da. Esklaboen testigantzak bildu eta haren irakasle François Aragori bidali zizkion. Arago Frantziako presidente izatera iritsi zen, eta kargu hartan zegoen, 1948ko apirilaren 27an, esklabotza behin betiko debekatuta geratu zenean. Ia Sagarzazuk ez dutu da egiten, abadia bidaliko testigantziek eragina izan zuten erabaki hartan. Eta ohartarazten digu horrek aparteko liburua mereziko lukela. Antiesklabista porrokatua izan zen abadia, eta hori nahiko garbi utzi zuen Europan barrena egin zituen hainbat hitzalditan. Afrika atzean utzi eta Euskal Herrira bueltan, 11 lan zientifiko eta bestelakoak egiten jarraitu zuen. Baina bada bat, guk nahita ez nabarmendu behar duguna, euskararen sustapena. Abadia betitik izan zen euskaltzalea, Afrikara joan aurretik xaorekin batera euskal gramatikaren inguruko liburu bat argitaratu zuen, eta horra agertzen da lehenengo aldiz, arrakasta handia izango zuen, 7 bat lema. Baina hori euskeria da, Afrikatik bueltan martxan jarri zuen lan erraldoiarekin konparatuta. Toulouseen ezagututako eredu hori jarraituz, euskal lore jokoak eratu zituen, eta laster hegoaldera ere salto egin zuen ekimenaren garrantzia gaur egun nekez kalibratu dezakegu. Askotan lore jokoak entzute ditugunean iruzegu zerbait folklorikoa edo folklorekin zer ikusia duen zerbait, baina askoz gauza sakonagoa izan zen. Lasagazterrek dio euskal literatura instituzionalizatu egin zuela. Patxi Salaberrik berriz esan du euskal literaturari azpiegitura materiala ipini ziola. Eta azpiegitura materiala ez ezik, azpiegitura emozionala ere eman ziola. Neri esaldi hori asko gustatzen zait. Sagarzazuk berriz, doktorezia handiz, honela diosku. Ehunka horri beharko genituzkoe abadiak euskal kulturaren alde egin zuen lanaren gutxi gora berako ideia bat emateko. Hain justu, kultura universal zabala zuelako, abadiak ez zuen herrialdeko goi mailako klase gainetik kendu ezin zuten abarkadun konplexua. Berak ederkizekien euskaldunena etzela munduko ondarera aberatzena, baina bere balio osoan maite zuen, eta ura aldarrikatzeko xedea hartu zuen, berezkoa bere eta bere universal egiten duenaren naturaltasunaz. Neri hori ere bereziki gustatzen zait. Berezkoa bere eta berea universal egiten duenaren naturaltasunaz.
150 urte geroago euskara antzeko kinka batean dago, aldeak alde noski. Eta kinka horri aurre egiteko abadirien logika eta kemenura guztiz indarrean daude. Euskaldunak bere egin behar du, eta bere universal, naturaltasunaz, konplejurik gabe. Esaldei biribien zale porrakatua izaki, esan dudan bezala. Plizete praguatre izan zen abadiaren lema nagusietako bat. Bada bere bizitzan, hasi eta buka, izatea, itxurak egiteren gainetik ipini zuen. Eta hori ere gorkotasun handiko mezua da. Gizonaren biografia gaur egun irakurtzea zinez inspiratzailea izan daiteke. Eta esan bezala Sagarzazu kondutakoa biografia zorrotza, eguneratua eta oso erakargarria da. Eta gainera 176 orrialderen bueltan, ez da meritu gutxi. Nire partetik besterik ez. Eskerrik asko. Bueno, bakarrik eskerrak ematera, torri nahiz da. Bueno, egun on guztiei, mila esker elkarri Inigoren lana zabaltzeagatik. Mila esker diputazio hori ere, batez ere lan honetaz arduratu direnei izan duten sensibilitateagatik. Eta nola ez, arkaizkan hori gure eskerri beroena, bera ere esploratzaile baten moduan, Hendaiako bidaian geldiune bat egin eta bere argia Inigoren lanean jarri zuelako. Inigori eskerrik asko, bere bizitzaren zati batean, gaztelu horri argitasuna ematen saiatu zelako. Eta horren inguruan, bizigaren hainbeste personentzat, ikustezina ematen zuenari ezagutzu emateagati. Gazteluarekin batera, Anton Abadiaren bizitza eta zuen munduaren ikuspuntua erakutsi zigun Inigok. Eta azkenik, eskerrik asko Anton Abadiari, irlandesa, esploratzaile, afrikarra, kartografo frantsesa, astronomo euskalduna. Egun batean Txingudiko badiaren kantxu horretan lur hartu zuelako. Euskarari bultzada bat ematen saiatu zelako eta bere jakintasunarekin ate bat irekita utzi zigulako. Mila esker, hiru esploratzaile. Eta bakarrik bi gauzak esango dugu nire anaientaz, gure etxea Abadiaren gaztelaren parean dago, Inigok egunero ikusten zuen. Gure amonekin hitz egiten zuen asko eta xatoren kontuan hortikan hasi ziren. Adinako jendearekin hurbila zen eta oso kuriosua. Beraien kontuan entzuteko pres egoten zen beti. Herriko jende xelebrea ezagutzen zuen eta respektu handiz hitz egiten zuen haiekin. Sormen handikoa zen eta arte disiplina desberdinak erakartzen zizkioten. Zinea, literatura, arte plastikoa eta mila esker denakeri. Bueno, galdera bali maituzue, hemen aukera. Eta bestela, bertan beraia utzingo dut. Bai, negaletu nahi nun hemen prentsa horran jartzen du liburuaren maketak eta irudia galdu egin zirela. Gero berrargitalpen bat egin zela, baina edizio txiki batean 1919an, orduan ez dakit nondikan... Anaia falta da, eta bera jakingo zuen ni baino nobeto. Baina ez dakit, bera rekuperatu zuen gauza batzuk, ez dakit nik hor. Falta da Mikel, eta beak hartuzun ardurea agurtuta geratu zenean, beak berrargitaratzen zuen, eta ardura hartu zuen, gastatzen zen einean, berak argitaratzen zuen liburue. Eta orduan, modu artesanalagoa edo izango zen, ez dakit, hori ez dut galdetu behari, baina guain ja frantsesez, gazteleraz eta euskeraz dago, eta ja liburu den datan egongo da. Gaztelerazko bertsioa bai da lehenengoa, Bai, berdina, bai. Originala da. Bai. Listo. Bai, markatu. Eskerrik asko. Listo. Eskerrik asko zuei.